Bale, Amurrioko Antzokioko Amerinoetan gaude Alex Jarzarekin, 4 bankoseko bateria, baina gaur holtzan egon diren hainbeste talderen bateria bai. Lehenik eta behin, zentratuko gara Alex 4 bankos taldearen inguruan hitz egiten. Nola ikusi duzu taldearen zuzenekoa, nola ikusi duzu taldearen kontzertua? Azkena izan da nik uste nahiko ona izan dela. Gainera, publikoaren erditik ere nahiko harrera ona izan du, oso ondo, benetan, oso ondo. Urteak dara matzaia 4 banko zuzenekoak eskaintzen, badauka ja rodaje bat, esperientzia dun talde bat dela esan genezake. Nola evoluzionatu du 4 banko urte guzti hauetan? Nahiko galdera ona, nik uste azken bola denotan egon gara konposaketa prozesu batean, eta orduan boloak eta utzi ditu galde batera, baina hasi ginenetik nik uste asko evoluzionatu dugula talde bezala, eta gero musikalki ere estilo gehiago jorratu ditugu, zuzenean ere egon gara hor zuzenak prestatzen eta nik uste nahiko evoluzio nahiko evoluzio ona izango dugula. Okerrez banago, estudiora sartzen zarete aurten, aurreratu aldi gozu zerbait horrekin? Bai, apirian sartu gara estudioa, baina, ez dakit diska bat grabatzera edo EP berri bat grabatzera, ez dakit, orduan hori txiko dut, apirian sartuko gara disko, edo, EP berri bat grabatzera, abesti bat. Airean utziko dugu, baina egongo da 4 bankos. Bai, aurten egongo da 4 bankoseken musika berria. Oso ondo, eta gero, bukatzeko, Aiara Gazte Music Fest, ikusi zaitugu bai Deriban, bai Malenatxarekin, Guaian, 4 bankos, bateria zurea izan da, ez dakit, nola ikusten duzu zuk Aiaraldeko gazte musika estena? Gaur indarra erakutsi du estena tokian? Nik uste dut, hori da, nik uste dut, nik uste panorama musikala edo nahiko indartsu dagoela, gainera gaztetasuna nabarmendu behar dugu, orduan nahiko talde ugari daude gainera gazteak, orduan nik uste hori oso garrantzitsua da, eta hor kantera, esan edugu, bai. Oso ondo, eta ja bukatzeko, horrelako ekimen gehiago antolatzeko gogoekin? Bai, espero dugu hurrengo urtean edo Amurriko Udalak nahi badu, horrelako jaialdi bat edo ez dakit Antzokian edo kanpoan, kalean, ez dakit, baina espero dugu zer antolatzea, bai. Oso ondo, Alex, gertutik jarraituko dugu zure talde guztien ibilbidea, eta gogotsu gaude zu berriro ikusteko eszenatokian. Mi esker, zuei, agur.